Gregorek argi ikusi zuen arduradunari aldarte hartan, joaten usteak arrisku bizian jarriko zuela bere lanpostua. Gurasoak ez ziren ohartzen, urteen poderioz ziur zeuden Gregorren lanpostua bizi osorako zela. Galtzak bete lan zuten oraingo kezkekin, eta ez ziren ura aurreikusteko gai. Baina Gregor gai zen aurreikusteko, arduraduna atxiki, lasaitu, konbentzitu eta azkenik irabazi beharra zegoen. Horren mende zegoen Gregorren eta bere familiaren etorkizuna. Arreba hemen egon balitz, azkarra zen, hark negar egin zuen, Gregor bizkarraren kontra lasai etxanda zegoela. Eta jakina, hark bere bidera eramango zukeen arduradun Andresa leura. Hark etxeko atea itxi eta hitz eginez usatuko ziokeen ikaraldia, sarreran bertan. Baina arreba ez egoenan, Gregorrek bere kabuz moldatu behar zuen, eta batere pentsatu gabe bere oraingo mugitzeko ahalmena ez zuela ezagutzen, batere pentsatu gabe agian, edo seguru asko, bere hizkera ez zela ulergarria izango, ate egala utzi zuen, tartetik aurrera bultzatu zuen bere gorputza. Arduradunaren gana joan nahi zuen, hark atariko barandari bi eskuekin barregarri eusten zion bitartean. Baina Gregor berehala erori zen, helduleku baten bila, garrasi txiki batekin, bere zango ugarien gainean. Ura gertatu bezain laster, goiz hartan lehenbiziko aldiz sentitu zuen gorputza eroso. Zangoek lur sendoa zuten azpian. Agindutakoa egiten zutela ohartzeak poz handia eman zion. Berak nahi zuen lekura eramaten ere alegindu ziren. Eta oinaze guztiak behingoz hobetzeko zorian zeudela pentsatu zuen. Mugitzeko joerari eusten ari zitzaion bere burua kulunkatzen. Amaren gandik urruti gabe zegoen, haren parean etxanda. Halako batean, baina bere baitaratua zirudien amak salto egin, besoak zabal-zabal, atxamarrak luzatuta eta oihuka hasi zen.